Gaixo denoi, ez dira egun errazak bizitzen nahi geanak. Senitarteko eta laguna joaten nahi zaizkigu. Azken birus gaitz honek edo beste zori gaitz batzuk jota. Gehiena bakarda den. Agurri, musuik, malkoik eta eskerronik jaso ezinik. Alaxe gehatu geha hainbat eta hainbat. Senitarteko eta lagun. Elkarrengana hurbildu eta besarka eta lastanak banatu gabe. Dolua burutu ezinik. Olako egoeran beraz zergatik ez elkartu? Denok bat egin eta bakoitzak be etxetik, egunotan hildianak agurtu, samindu bakoitzak denon besarka eta lastan goxoa jaso ezan. Badegu hortako abestia aproposa, Salva horren eriotzeako sortutakoa, eharra eta esanai betekoa, gurean olakoetako erabiloi deuna. Senti ezagun denok elkarren arteko goxotasuna, besarka eta laguntasuna. Hemen luzatzen du behaz, abesteko gonbitea. Aprilaren batean, asteazkena, Ilonabarreko 9:00, etxetako argik itzali eta leiho eta balkoitan kandela o linterna argik, jarriz abestu ezagun Salva horren eriotzean. Besarka bat denoi. Zer larretan gure peleko hartzaina